denoi, eskerrik asko etortzeagatik, hurrengo kantan zuen laguntza behar dugu. A ber, lehenengo zatian, zein behar dugu? Eta, nola da? Zenengo goratzen du? Txalo, ezta? A ber, bat, bi, hiru, txalo! Gero zein behar dugu? Fuerte. Txistua. Hirugarrena? Denok batera, bat, bi, hiru, ja! Eta azkenekoa? Hei! Ados! Venga, Hurrengo hiru abestietan, akordoi taldeak, gitarrako ikasleak eta